Kaixo, ongietorri jakindunera. Gorko bideoan, maiztasun taula batean, maiztasun metatuak zelan kalkulatzen diren ikusiko dugu. Maiztasun metatuak oso baliagarriak izango zaizkigu, estatistikan eta, estatistikan beste parametro batzuk kalkulatzeko, bai? Orduan, gaur ikusiko dugu zelan kalkulatzen diren horiek eta zer diren. Zer da orduan maiztasun metatu bat? Aldagaiaren balioaren balio jakin batean, adibidez, honen posizioa, bai? Honek duen maiztasuna, bai? Hau duen maiztasuna, gehi aurreko maiztasun guztiak, bai? Bilatzen ari garen horren balioa gehi aurreko balio guztiak. Hau, askoz ere errazagoa da, adibide batekin ikusita. Bai, orduan, gogoratuko dizuet eta beste bideoetan dituzue zelan lortzen ditugun maiztasun absolutua, maiztasun errelatiboa eta maiztasun errelatibo hau ehunekotan. Bai? Orain kalkulatuko duguna izango da maiztasun absolutu metatua, bai? Ikusten duzuenez, hemen letra txikiz edo minuskulaz idazten dugu eta hemen maiuskulaz, ikusiko dugu zelan kalkulatzen den maiztasun errelatibo metatua eta maiztasun errelatibo metatua ehunekotan. Bai, orduan, esan dugu, honen, balio honen maiztasun metatua kalkulatu nahi badut, egin behar dudana da, horren balioa gehi aurreko guztiena. Kasu honetan aurretik ez dugunez baliorik, bakarrik, bia izango da. Bai? Honen maiztasun absolutu metatua, zein izango da? Honen balioa, bai, beraz, lau, gehi aurreko guztiena. Hau da, lau, gehi bi, 6. Bai? Hirugarren kasua. Honen maiztasun absolutu metatua kalkulatu nahi dugu. Beraz, zelan egiten dugu hori? Horren maiztasun absolutua gehi aurreko guztiena. Gogoratu aurreko guztiena hemen kalkulatuta daukagula, beraz egin behar duguna da 3 gehi 6. 3 gehi 6, 9. Bai, ikusten duzue? Orduan, orain egin behar duguna da bakarrik gehitu. Bilatzen ari garen zenbaki horren edo aldagai horren balioaren maiztasun absolutua kasu honetan, gehi aurretik kalkulatutako maiztasun absolutu metatua, bai? Orduan, 4 gehi 9, 13, 7 gehi 13, 20, 20 gehi 6, 26, 26 gehi 3, 29, 29 gehi 5, 14, 14 gehi 2, 26, 26 gehi 4, 40. Bai? Zelan konprobatu dezakegu, zelan egiaztatu dezakegu ondo egin dugula? Balio guztien, maiztasun absolutu guztien gehiketa egiten dugunean, 40 ematen digu, eta kasu honetan ere 40. Bai? Gauza bere egingo dugu orain, maiztasun errelatibo metatua lortzeko. Bai? Kasu honetan, esan dugu, horren balioa eta aurreko guztiena denez, kasu honetan bakarrik daukagu hau, aurretik ez daukagu ezer, beraz, 0,05, bai, eta joango gara gehitzen, 0,05 gehi 0,1, 0,15, 0,15 gehi 0,075, bai, jarriko dut hemen txiki ez okertzeko geketetan, bai? 5, 13, 12, 1, 2, 0. Bai? Orduan hau, kenduko dut. Gehi 0,1, gehi 0,1, bai 0,1, izango ditzateke 0,25. Hemen berriro jarriko dut hemen tartetzo batean. 10, 10, eta 4.
bost, bai? 0,5 hemen, ondo, 0,5 gehi 0,5, bai, hemen jartzen badugu, 0,76, bai, orain 0,76 gehi 0,015, beraz, 0,0, barkatu, 75, bai, bost, amabi, bat, 0, 0,zazpi, bost, jarraituko dugu, hau, gehi hau, 0,125, amar, bost, sortzi, bai, 0,sortzi bost, 0, gehi 0,0 bost, 0,0 bakarrik, bost, beraz hau izango da 0, amar, bederatzi, bai, 0, bederatzi, gehi 0,1, bat, ezta? Orduan berriro ere, egiaztatzen dugu, bai, gehiketa hau bat ematen duela, eta honek ere, bai, bat. Eta azkenik gauza bere egingo genuke, maiztasun erlatiboekin ehunekotan adierazita, bai? Eta kalkulu hauek egiterakoan, eman beharko digun datua edo emaitza 100 izango da. Bai, eta gogoratzen baduzu hemen egin dezakegu berriro gehiketa edo bestela behin konprobatuta edo egiaztatuta gure datua ondo dagoela, egin dezakegu zuzenean, maiztasun erlatiboarekin egiten genuen bezala 100ekotara pasatzeko, egin behar dugun gauza bakarra da, amartarrau, bidar, 100. Bai? Orduan, maiztasun absolutua kalkulatzeko, esan dugun bezala, kasu honetan, 105 izango litzateke, kasu honetan, 100 amabos, 122,5, 122,5, 150, 175, 175,5, 185,0 ez du zentzurik, ez da? 180 eta 100. Bai? Bauz izan da guztia. Gogoratu, bai YouTubeen, bai web orrialdean jarraitu jakindun.